nahiko labur esan da, daramatzagu 3 urte edo 4 urte, ez dakiz zenbat urte, IKT eredua lortzeko bide horretan. Eta azkenean iaz lortu genuen eredu aurreratua. Orduan hemen, bide horretan asko lagundu digu honek, ez? Eta da, gure web horrean daukagun site nagusia. Orduan, panel honetan, ikusten duzuenez, hainbat gauzaia ereduarekin eskatzen zigutenak, nahiko ondo lortu ditugu. Gure ikastetxe oso txikia da, mendialdean gaude hemen Araban, eta 3 etapak ditugu, haur hezkuntza, lehen hezkuntza eta DBH. Eta jende asko aldatzen da, urtero jende asko aldatzen da. Orduan egin duguna izan da, IKT-ak pixka bat hartu gure laguntzarako, bai zentroa aurreratzeko, eta bai, ez dakit, bide honetan, berrikuntza metodologikorako ere aprobetxatu ditugu. Orduan ikusten duzuenez, ziklo bakoitza badauka bere saita, musika saitak, gero ere badaude DBH-ko mintegien saitak, eta hor, egiten ditugun material guztiak hor joaten gara sartzen. Orduan, nahiz eta jende aldatu, beti egongo da hor. Orduan, aurtengo lanari begira, egin duguna, nahiz hasiko dispositiboekin, ze guk Eskola 2.0koak erabiltzen ditugu, eta nahiko gaizki gabiltza. Hasi behar gara buelta ematen horrekin, orduan ez naiz hasiko kejaka, wifi-a eta hori dena, badakizue, orduan aurrera. Orduan, dispositibo horiekin egin ditugu, ikusten duzuenez hemen, 1, 2, 3, 4 unitate digital 5. mailan, eta gero aprobetxatu dugu formazioa zikloka beste unitate digital bat egiteko, hau da haur hezkuntzakoa, lehenengo ziklokoa eta bigarren ziklokoa. Orduan zer egin dugu, batez ere berrikuntza metodologikoan zentratu. Horretarako izan dugu IKT-on enpresaren formakuntza, eta horiek dirua hortan gastatu dugu, formazioa, eta gero berritzeguneko pakete bat hartu dugu gaitasunak ebaluatzen, eta dana batera egin dugu koktelera eta atera dira unitate digital hauek, ez? Orduan, importanteena da, pixka bat adostea, bai unitate bakoitzaren zatiak, bai irizpide metodologikoak eta horrela. Orduan, sartzen bagara batean, adibidez hau da matematikarako egin duguna, badenak daukate berritzegunean, Arabako berritzegunean proposatu zuen formatuan, webgune baten formatua, gure ustez oso erraza da edozein irakasleak sortzeko gaitasun izango du. Orduan horrela, arazo egoera egongo da guztietan, han hasierako ebaluazio bat egiten da, kompetentziak ere ikusten dira, helburuak, dana, ebaluazio irizpideak, edukiak, jarduerak, metodologia eta ebaluaketa. Orduan, bai egin duguna da jarduerak antolatzeko umeentzako gureak ez dira agian hirietan bezain trebeak eta orduan webguneak egin ditugu eta ez Classroom. 5. eta 6. mailan utzi dugu webguneen bitartez edukiak antolatzeko beregintzako eta ja DBH-en bai hasten direla Classroom guztiz erabiltzen. Orduan hemen jardueretan badago link bat eta orduan beraientzako webgunea sortu dugu. Orduan beti abiatzen gara arazo egoera baten bitartez, erabili ditugun errekurtsoak adibidez, hau da Pautun egindakoa ikasi dugu formazioan, nola egiten da eta hori dena, hasierako ebaluazio bat proposatzen da, eta orduan adibidez honetan hau da matematikarako eta da gure denda virtuala egiten dute, 5. mailan, proposatzen zaie aspertuta gaudela gauzekin, ez dakiz zer, eta gero argazkiak atera behar dituztela, denda montatzeko, ikerketa bat egiten dela ehunekoak lantzeko eta deskontuak eta hori dena, basoaz sortzen, eta beti dago azken produktu bat IKT-en bitartez egiteko. Kasu honetan da webgune bat, denda desberdinekin, non beraiek jarri dituzten elkartrukatzeko gauzak, ez? Beti dago ere ahozko ariketa importante bat, guretzako ere hizkuntza oso importantea da. Eta adibidez, kasu honetan da, prozesu guzti hori eta salerosketak egin ondoren,
nola gelditu zaien bakoitza bere dirua eta bere inbertsioa, ez? Orduan, dendarien bilera egiten da eta osko bat egiten da. Ebaluazioan ez da bakarrik azterketa bat jartzen da azterketa bat, baina esan dugun bezala, integrazio egoerak sartzen hasi gara, non beraiek sartzen diren beste egoera batean, ikasitako guztiak gaitasun horiek demostratu behar dituztela, ez? Adibidez, hau da, erosketa batzuk egin behar dituzte eta berriro benetazko folletoak agertzen dira hori egiteko. Azterketa ez dago nintzen. Adibidez hemen, fitxa da, tampoko gauza asko ez katalogoekin, benetazko katalogoekin, eta egindako mugimenduak hemen erreflejatu behar dituzte, azkenean hori da. Baita ere daude autoebaluaketarako jarduerak, koebaluazioerako jarduerak, eta bukaeran beti dago zerbait erreala. Kasu honetan, beraien dendak errealitatera gurtzen dira eta elkarturkaketa bat egongo da, benetazkoa, ez? Eta baita ere, portfolioaren ideia unitate guztietan sartu dugu. Orduan, beraiek, bai izan daiteke, digitala izango da, eta orduan han sartzen dira drive karpeta batean egindako ariketa guztiak unitate osoan zehar. Orduan beraiek ez dira galtzen hainbeste. Gure kasuan, gure guneak galtzen dira pixka bat horrekan. Orduan, hemen beraientzako gunea sortuz, beraiek zentratzen dira, noizean behin berriro joaten gara proiektuan, ze proiektu egiten ari garen, zer eskatuko diegun, nola baloratuko diegun lana, nola eta hori dena. Eta portfolioa unitate guztietan egoten da, eta beraie badakite, gero beraien drivean ariketak oso ondo bukatuta izan behar dutela, zuzenduta, eta hori dena. Nik uste dut orduan, egin ditugun unitateak dira matematikarako bat, 5. mailan, hau da global erdiaroakoa, hor sartzen da ingurune, baita ere sartu dugu gorputz hezkuntzaz, egiten dugu mendialdean aztarnak ikusteko ibilaldi bat, bizikletaz, arte hezkuntza sartu dugu, inglesaz, azken finean egin behar dute folleto bat aztarna guztiekin gero turismo bulegoan entregatzeko. Hau da, euskara jolasen bilduma egin dugu euskara arloan, han aintzineko jolasak berreskuratzen dituzte, egiten dituzte bilduma bat bezala liburu digital bat, eta gero txikien gana joaten dira ahosko lana egitera eta gero inglesekoa egin dugu Endangered Animals. Eta orduan da, hemengo arazo egoera da nola lagundu hemen gure inguruan dauden animaliei. Eta azkenean kanpaina bat sortu behar dute eta aurrera eman behar dute. Bigarren zikloan oso ideia polita da, nahi baduzte aprobetxatu da, txango bat antolatzeko unitate bat sortzen da. Orduan, joan behar badugu museo batera, ikusi ze behar dugun, ze kartak idatzi behar diren, edo ze gutun gurasoentzat, ze garraio bideak, ze presupuesto eskatu, eta nahiko simple egin da, ez? Eta nik uste dut edozein txango egiteko baliogarria da. Eta lehenengo zikloan munduko haurrak hemen deskribapen inguruan ere egiten da unitate digital bat, klaseko ume berriak ezagutzeko, hori kurtso hasieran egitekoa. Eta aurre hezkuntzan egin dutena, hau ez da berez gero webgune bat ikasleentzat, beraiek sortuko dute, beraien unitate digitala. Orduan hemen jasota daude buruak eta hori dena, baina azken finean emozioak lantzea oso importantea da aurre hezkuntzan, orduan egin nahi dutena da emozioak identifikatu zean bidez, nola dira, emotikonoen bidez, hori dena landu eta gero joan egoerak grabatzen,
bidezko jokabideak proposatzeko. Orduan, azkenean, lan guztia bukatuko da zinbalu panel batean, non emotikono desberdinak agertzen diren eta klikatuz bakoitzari agertuko da beraien bideo bat, non emozio bat bideratzeko ze prozedura pentsatu duten bereen artean. Eta hau egiten ari gara oraintxe bertan. Egia esan, gure ikasleak daude txoreen parez, ari gara dana martxan jartzen orain. Orduan danak daude gauza digitalak egiten, igual, pixka bat gaizki, baina horrela da, eta balorapenak ere beraiek egingo dituzte. Ia nola sentitu diren dana digitala egiteragoan. Gauza bat, importante bat ikusi duguna da, gauza guztiak ez dela digitalki egin behar. Eta orduan pistoia jetxi behar dugu, urrengo unitate digitaletan, eta gauza batzuk kuadernoan egin ez dela zen pasatzen. Ikusi duzuen matematikako unitatean, han adibidez fitxak daude, ikerketa egiteko hemen fitxa batzuk agertzen dira eta egiten dira kuadernoan, sin más. Orduan, dena ez dela digitalizatu behar ere egia da, baina gutxienez era ordenatu batean eta batez ere berrikuntza metodologikoa, bultzatzekoa eta denok batera joatekoa bai pentsatu dugula mendialdean. Eta... dispositiboak erabili dituzuela eskolari.koak bost eta seigarren mailaten edo gainontzeko mailatan ze baliabideak izan dituzue aurrezkuntzan eta lehen ziklo, bigarren zikloan? Hombre, baliabideak ere ikastetxea jartzen ari da poliki-poliki arbela digitala gela guztietan, gure diruarekin eta hanbako diruarekin. Orduan aurrezkuntzan erabiltzen dute arbela digitala, badago bat ingleseko gelan, eta libre dagoenean joan aldira edo bestela ikategela. Eta lehenengo eta bigarren mailan ere ikategelakoa eta inglesekoa, ez daukagu gehiagorik. Eta bai daukagula laugarren mailan arbela digitala, baina eraman genituen portatil batzuk, baina portatil gureak, soberan zeudenak pixka zaharrak, eta taldeka egin dute lan adibidez, laugarren mailako txangoa prestatzeko, han ibili dira taldeka hor portatil handietan. Eta bosgarren eta seigarren mailan txikiekin, niri itzaltzen zait, niri esai konektatzen wifian, bateria guzti zagortutak, hor jarri ditugu regletak, baina hori pentsatu behar dugu buelta emateko modu bat. Eta, gure kasuan nola DBH daukagun ere pentsatu behar dugu oso ondo noiz hasi dispositibarekin. Ze 2 urtetarako bat eta gero iranduko du laugarren DBH-ko laugarren maila arte. 6 urte, ez dakit, pentsatu behar dugu ondo eta horretan jarraitu.